Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun betierekoa, munduko ahulenak aukeratzen dituzu, indartsuenak lotsarazteko. Egizu arren Ines martiriaren eguna ospatzen degunok, euts dezaiogula sendo fedeari haren antzera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik, Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Leviren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea, eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, levitarrek ez dute ondare zatirik gainerako israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Egunero zaitut bedeinkatuko. Zure izena menderen mende dut goretsiko. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Handida jauna guztiz goresgarri, haren handitasuna ez daiteke igarri. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, nire ondoren etorri nahi duenak uko egin bezaio bere buruari, arbeza bere gurutzea eta jarrai biezat. Izan ere bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Bere bizia negatik galtzen duenak ordea eskuratu egingo du. Zertarako du gizakiak mundu guztia irabaztea bere bizia galtzen badu. Eta zer eman dezake gizakiak bizia berriro eskuratzeko. Izan ere, gizonaren semea bere aitaren aintzaz bederik etorriko da, aingeruekin. Eta orduan bakoitzari bere jokabidearen arabera ordainduko dio. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Urte hasiera honetan, aste honetan, baditugu zenbait santu martiri oso ezagunak. Atzokoan San Sebastian ospatu ginen, gaurkoan Santa Ines dugu, biharkoan San Bizente diakonoa izango da. Eta gaurko santa honek batez ere gogorazten digu oso errealitate importante bat. Martiritzaren ingurukoa hain zuzen ere. Eta da, martiriak guk, kristauok, ez ditugula ikusi behar halako heroi izugarri batzuk bezala, ejerzito batek bere heroiak ikusten dituen bezala. Pertsona oso adoretsuak, pertsona bereziak, besteak baino gehiago direnak edo ez. Elizak bere martiriak ez dituela ikusten. Guk pertsona ahulak, normalak, gu bezalakoak ikusten ditugu martiriak, baino jainkoak halako doai berezi bat eman diena. Eta pertsona horren ahulezian ere, bertan arki dezakegu jangoikoaren indarra, jangoikoaren ekintza, jangoikoaren grazia berezi hori. Eta batez ere martiritzan hoixe edukitzen dugu kontutan, jainkoaren doaia dela martiritza. Eta halako gaurkoan neskatil bat, zan Santa Ines, neskatil eder bat, eta nahi izan zuten behartu ezkontzera eta kristautasunari uko egitera eta ez zuen egin nahi izan. Horregatik tradizioak dioenez, halako
eraman zuten kaletik biluzik, da, hilea hasi zitzaion, modu osoanez ikusteko, eta zehat. Eta edozein kasutan, gero saiatu ziren, berai, hoxe, fedea uko eginen azten fedeai, eta berak eutsi zion, neskatil gazte bat, eta martiri zuten horregatik. Gaurkoan ospatzen dugu, bere egun hori, lehen esan den bezala, alde batetik Jangoikoaren ekintza hori nolabait ospatuz, eta baita ere neskara honen fede sakona. Martiriek hoiz ere nolabait ulertarazten baitigute. Fede sakona, mundu hontan itxuraz behintzat frakasatu bezala ikus daitezke, baino badakigu beste munduan halako arrakasta handia izan dutela. Eta perspektibatik ikusita gaur egun gure martiriek erakusten digutena, eskaintzen digutena oso gauza handia da. Eta guk horregatik ospatzen ditugu eta haiei bitartekaritza eskatzen diogu. Gaurkoan Santa Inesi eskatzen diogu. Fedeari euts dezaiogula, berak eutsi zion bezala. Eta jainkoak eman dezaigula guri fede hori estimatzeko eta aitortzeko behar dugun kemena. Jainko guztizona bedeinka itzazu gure opari gai hauek, eta sendo ezazu gugan Ines santuak bere odola isuriz aitortu zuen sinismena. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerra Jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu Jangoiko ahal guztidun betiereko horri. Martiri santuak goratzean zu goratzen zaitugulako, eta haien martiritzako sufrimenduetan zure indarraren ekintzak miresten ditugulako. Zuk ematen duzu bihotzonez fede gartsua, zuk sentotzen iraupenean eta garaipena ematen hilzorian, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abestuz adoratzen zaituzte, eta guk ere, aingeru guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire horigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz,
biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sardutzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Leon gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gure zeitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunezkero, ez gaitzazu utziten taldean erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen, eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zure dezurrebetza, zure akospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko bekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko bekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baina esan zazu izbat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zure sakramentuaz indar berritu gaituzu jauna, egizuine santuaren iraupen miresgarri bera izanez, iritsi dezagura iraupen horri, agindutako betiko saria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Berinka zaitzatela jainko guztiaduna, gaitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari.